Lau kapitulutan trama piztu eta urratsez urrats dena gero eta gehiago kakazten ari denaren sentsazioa izango du ikusleak Zeruahoak filmean. Eta gauza oso, baina oso garrantzitsu batekin, klixerik gabeko lan batekin. Aurrekoan, Ondarroa protagonista bat gehiago zen telesailean. Oraingoan Bilbon girotu arren, pisu gutxiago du hiriak, eta kaso horregatik pertsonaiengana gehiago hurbiltzeko aukera dugu. Spoilerrik ez dago lerrotan, baina eskertuko dut zinema sozialaren edo zinema politikoren etiketatik urrundu nahi arren botere logikak ikustaraztea. Beste hildako bat agertu da, besteko etxora honek. Ustelkeria, polizia indarkeria, gizonen violentzia, gizon dirudunen violentzia. Eta jarraitzen du, horri buruz izan gabe. Telesaiaren muinean, badago nerea inspektore hoiak bizitzaren aurrean duen bidegurutzea, denona izan daitekena. Damutu daiteke bat, gertatu ezen zerbaitez? Hemen zeru gehiagi dago. Inoiz ez dau zeru gehiagi. Irakurri kritika osorik Irutsuloko Hitzaren webgunean.